Gasteiz, Peio. Zer? Gasteiz leku hotza da. Gustatzen zait hotza. Beroa gorrotu dit. Nik ere bai. Arraioa. Lagunak pintxopotean eta gu lanean. Begiratu alde ona. Zein da? Ikusi zein plaza dotorea. Egia. Andre Maria Zuriaren plaza. Han goitik jaisten da Zeledon, ezta? Bai, hori da. Goitik hasi eta behera. Hango balkoi hartara, ezta? Hori da. Olaia, Zer? begira. Nor naiz? Txotxoloa. Zeledon! Tira, Zeledon. Itxe aterkia. Lanean hasi behar dugu. Arrazoi duzu. Zer grabatuko dugu? Azteko plazako irudi batzuk. Ados. Monumentua adibidez. Oso dotorea da. Ea ba. Ara, kuadrillako bat. Erantzun, lasai, nik irudiak hartuko ditut. Mikel. Bai, Gasteizen lanean. Kuadrillako afaria. Ez dakit, orantxe hasi gara grabatzen. Ados, esango dizu. Agur. Zer esan dizu? Lana azkar bukatzeko. Kuadrillako afaria dago. Eta iritsi nahi dut. Goazen ba, lanera?